Nafarroko basamortua bezala ezagutzen da errege bardea, hemen 8 datu jakingarri. Nafarroko hegoekialdean 41.845 hektareako eremua hartzen duen eskualde natural zabala da. Hiru natura erreserba daude parkearen barnean, Caídas de la Negra, Rincón del Bú eta Vedado de Guaras. Nafarroko parlamentuak kentzeko eskaria egina duen arren, 1951-tik Espainiako aire armadak 2222 hektareako tiro eremua dauka bardean. Bardean ez dagune populaturik, baina mugetan dauden 19 herrik eta Erronkari Zaraitzu eta Olibako monasterioak dute bardearako eskubidea. Hiru alde nagusi bereizten dira bardean, El Plano, Bardea Zuria eta Bardea Beltza. 1989ko apirilaren 6an, Nafarroko legebiltzarrak onartuta, Errege Bardea Parke Natural izendatzen da eta 2000 urtean Biosfera Erreserba izendapena eman zion UNESCO. Prezipitazioak urriak dira, egun gutxitan egiten du euria, baina egiten duenean jasa bortitzak bota ohi ditu. Punta de la Negra Aragoiko emendia da Errege Bardeako mendilerroko tontorrik altuena 650 metrorekin.